Adias. Udal gobernuak tasa eta zerga proposamena aurkeztu eta zoritzarrez izan behar dugu beste urte batez aukera paregabea galdu duela eredu progresiboago batean oinarritutako proiektu bat aurkezteko. Zoritzarrez izan behar duguna da beste urte batez Bilbon ez duela gehien ordainduko gehien daukanak, baizik eta kontrakoa. Momentu honetan gertatzen dena da, udaletzeak ezarritako 40 obariei esker, bai eraikuntza eta hirigintza enpresek, zerga izugarriak ordaintzen ez dituztela, eta sama fiskal hori herritargoaren gehiengoaren gainean ezarri edo erori egiten dela. Norabide horretan esan behar duguna da, KPI-a negatiboa izan denean ulertzen dugula tasen portzentaia aurten igoerarik ez izatea, hau da, izostuak egotea, baina foltan botatzen ditugu, benetan, eredu progresiboago batean oinarritutako neurriak hartu izana, hau da, errentaren araberako zargak eta tasak izatea Bilbon ordainduko genituzkenak. Beste behin ere gainera salatu behar dugu udaletzeak behin eta berriro udal tasa eta zerga proiektua aurkezten duela krisitik ateratzeko tresna eraginkor moduan, baina obari hauek ezarri zirenetik 2012 urteko urtarrietik, hau da, 2 urte eta 8 hilabete pasatu direnean, esan behar dugu langabetu tasa 116,03 igo dela, beraz, ezin dezakegu esan obari hauek, 40 obari hauek krisitik ateratzeko tresna eraginkorra direnik inondik inora. Irakurketa hau eginez, gure udaltaldeak mozio bat eta 5 emendakin eramango ditu datorren osteguneko udalbatzara. Mozioan planteatuko duguna da emergentziazko laguntzak jartzen dituzten pertsonek 120% deskontua izatea OHS eta impostuan, eta bestalde batetik baita ere garraio publiko hori dagokionez bono sozialaren baitan kolektibo gehiago sartu ahal izatea. Alde batetik 24 urte azpiko gazteak eta baita ere 3 hilabete baino gehiago langabetuak dauden pertsonak. Eta nola ez, aurretik esan bezala, udaletxeak planteatzen dituen obariak, enpresa handiak eta hirigintza enpresak saritzen dituela ikusirik, planteatzen duguna da, ba, lizentzia tasa, obra tasa, plusbalia, impostua eta horrelako obariak desagertzea eta benetan eredu justuago baten norabidean kokatzea udaletxeenetako udaleta zerga proiektuak.